Edalontziaren desagerpena. Tresnak. Papera. Edalontzi bat. Eta txanpon bat. Txanpon bat jarri mahai gainean. Ondoren, edalontzi bat txanponaren gainean ipini. Gerosiago edalontzia txanponaren gainean dagoela papera hartu eta edalontziaren gainean jarri. Eta edalontziaren forma eman paperari. Gero edalontziaren forma edo eman paperari, behin eta berriz igurtziz. Bukatzeko, papera edalontziarekin zure albora eraman eta momentu egokian utzi edalontzia erortzen, zure hanka tartean disimulatuz. Azken pausoan, papera edalontzi formarekin txanponaren gainean jarri eta hutsik daukazun eskuarekin papera zapaldu edalontzia desagertu da. Can you blow my whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it and Edalontzia eta txanpona. Tresnak. Edalontzi bat. Txanpon bat. Eta eskuren bat. Gure magiaren trukearekin hasteko eskuak distantzia luze batean jarri. Txanpon bat hartu eta eskuaren aurrekaldean jarri. Gero, behin eta berriro, edalontzia astindu eta txanpona ikutu. 3 edo 4 aldiz. Bukatzeko askartasun handia erabiliz edalontziari buelta eman, kontu handia izanez, jendea konturatu ez dezan, eta txanpona edalontziaren barruan sartu egin dabe.